Bueno, haze atala, Nola datorren, nola dago, ze interesgarri dago, dena. Eta hori zazpigarren atala, bandik 3 falta dira. Bai, fuerte dator, bukaera. Eutzeizte. Eta zu zer, a ber. A ber, mis. Bueno, ez deitu nahi mis, eunarte. Bueno, galdeta, ze pasatzen da? Bueno, norbait hemen niri izorratu nahian dabil, eh? Bueno, nahi galderri barkatu. Ja, hasiko naiz ja hasieratik galderretaz hitz egiten, ni Iker naiz, ni ez naiz galder bezala, ni egunarekin oso ondo eramaten naiz. Oso jatorra da mutila. Badi, norbait izorratu nahian dabil, galder. Bai. Takoak limatzen, lesionatu nahi dute. Baina hau zer da? Zer? Takoak? Guztiz moztuta daude. Limatu egin dizkidate. Galderrek zein dinei. Lehenbizi, matxista dantzela portatu da. Hola, gero emakumean izelako entrenatzailea. Gero, hasieratik etorri zanetik, ja ez zitzaion gustatzen, ja muturra jartzen, ezak izen, nahi boikoteatzen. Osea, egunatek ez du pasa, ingeizki, inoiz ez. Bai, ia. Egia, da? Egunatekiko galderrek ez daka... Ez daka batek, ez. Bere jarreta ez da... Ez hola izan zuen entrenatzailekin, Ez izan, hori da, kaso hilik herri. Baina horrek ez dukentzen, norbaitek dakoak limatu dizkiola galderri. Baina zertako? Zer helburu? Hombre, lesionatzeko, da pixkat, ez? Lesionatzeko? Bai, eta bere jarrea pixkat jeizteko, ez? Hor oso igotago galder. Hombre, hori igota daula, bai. Badago, bai. Baina beste modu batzuk ere hori, ja? Eta gainera, galderrek trampa asko ditu, gaida zer gauza egiteko. Bai, oso azkarra da. Oso pixkorra. Arenekin oain zei da pasatzen, osea, juntu zaudete. Bai. Eunatek ez daki, Ez da gortan egunate, baino juntu zaudete, eta? Bai, eta baina pixkat bieloskor jarriet. Nik uste, bakizu galderrek dena oso kontrolatu eta. Eta zertako nahi du bieloskor jarri, kostau zaio ekin? Bueno, bazkenan hori pixkat ez, eusteko, horre ukitzeko. Bai, horre ukitzeko. Bai, eta gaina erabiltzegu hori gero bera biktima bezala jartzeko galder. Ikusten, takoekin bezala, Taktikak. Takoekin bezala ez. Takoena egin diote. Abertze pasatzean, nik harrapatzen badet ikusiko dugarenek. Bai. Xango diot, eta Jonekin, Jonei provokatzen. Zea guztitan, entrenamendu guztitan Joni provokatzen. Galder Jon provokatzen? Hombre, demora guzti. O aldrebes? Ez. Bueno. Bai, nahi izan. Biak, ez? Hor bi oiar daude. Burrukan, neska bategatik, lidergo eukitzeagatik. Eta Eunatek erabaki du zein dan bere aldea. Nahi dudana da gure artean normal egotea. Zuk ez? Bai. Aizuta, eta, nora eta olatzekin zei da pasatzen. Benetan, netzat, seriko trama politenetakoa, Oso polita, trama. Laguntasun hori... Bai, laguntzen nahi dira, ez? Bai. Gainera larrak behartu die notena, da hori oso da. Eta hor dago, bai. Eta ikusten da hor, ez? Nola sentimendu batzuk agertzen dian. Besteak ez ditu onartu nahi, edo ezin du, edo beste norbaitekin dago. Bai, eta hor dago gorka hor erdin. Bai, bestakila ze pasatzen da mek ere, ez? Dena pixkat arraro, beraien relazioa gorka eta olatzena. Hombre, oztu intzan pixkat ez, aurdunaldi horren bildurrakin, bueno, pixkat. Ja, hasieratik jasi izan nahiko... Bai. Eta gau, hain hau dator. Ez dakik guztain dan kausa eta zein konsekuentzia ez, igual... Hori da. Aurdunaldeagatik gaizki daude, o gaizki daudelako... Hori da. Eta zer gertatuko da hor, ez? Bi hauek eskizingo du gorka, zer gertatuko da beraiekin. Olatze kaso ingo dio bere buruan hor dakan nahi, o ez? Edo ez, edo apostu ingo du gorkakin nahi dula, edo zeingo du. Bai. Eske olatzek nahi du gorkakin egon. Ez, baino badago zerbait beha baino indar handiagoa dakana. Da, nahiak, inorakin gertatzen nahi da hori. Hor gogo bat daka, bere atzetik, deitzen diola beste igual zerbait, ez? Beste nahi bat daka hor barrutik deika, baina gorkakin dago eta gorka ere bakigu oso pertsona zintzoa eta maitakorra, oso bikote polite egiten dute eta gustora daude baino. Hor, nora itxoiten, olatzen erantzuna nondik jongo da, baina olatza gorkana...
interesgarri, abeste pasatzen da honekin. Bai. Aizu eta Lilita... Eta Malen? Zer da biltza hor, mobilakin da demora guztien sareetan eta zer du Malen? Gaur egungo gai garrantzitsu batekin, ez? Gazteak eta teknologia. Bai, eta menpekotasuna. Bai, adikzioa izan lehike. Eta hor Lili igual oaindikan ez da guztiz sartu hor, ez? Sartzen da, opiskat. Oso azkarra dalako, oso heldua dalako. Bai, oso heldua. Heldutasun handia daka, bedaineako. Galder eta ni, zerbait dago gure artean. Claro, Lilirekin hau hasieratik dator. Ja Galderrek hor ikusizun hor aukera bat, ikusizun hor urrea ikusi. Tresna da, Lili Galderrentzat tresna zen. Tresna bat izan da, Areneren gana iristeko. Eta lortu du. Eta lortu du. Lortu du, oraingoz. Horregatik esaten dut, jatorra ez dala, baina azkarra... Azkarra oso. Oso. Eta orain, Liskarronen ondoren, Eunaten kotxean, Eunaten kotxean oso itzitxusua esaltzen da. Bai. Ni bat izan dan. Bai, bakizu? Nik eta ikusle guzti baietz. Ni ez nagoen ziur, Azu ez zauden ziur? Ni ez nagoen ziur. Tagoekin bezala. Kotxeana ez dakigu. Kotxeana, galderago, gaina izan da zut Galder eta Eunaten arteko bronka baten ondoren. Oain Eunateia da, beste aurpegi bat atea dula, ez? Bai, Eunaten ez da, ikusi du... Ezin dula, bere moduakin ezin dula, ezin ditula mutilak eraman eta saiatu da, larrak itzen du behakin, ezeak itzein du, pelok itzein du, eta behitzai gustatzen laguntza eskatze asko. Orduan azkenean konturatu da hola ezet, eta beste estrategia bat egin dut, egin dana da, Jonekin, elkartu, Jonek hartu dezala ekipoaren kapitaitza edo liderregoa edo dana. Eunate kokatuta dago leku baten zaila, Hor testosterona asko. Orduan Eunate sentitzen da denbora guztin, emakume izateagatik, alde batea bialita. Bai. Karo, behar nahi du, baina ezin du. Eski hori kudeatu behar da, Bai, eta gero gainea, hori, mila gauza azka hor, alaitz hor, aldabelan dena mugitzen Galderren modun mundien talden, nesken talden hor, hor pixkat galduta. Eta orduan horrekin ere, zailagoa da besteai buelta ematea. Baina azkenean ere, aitonak esaten du egunen baten, norbaitek benetan desio bat badu, egingo du, azkenean egingo du. Bai, nik uste taiez. Eta hor dago, eta saiatzen dago, eta ikusiko du. Azken hiru ataletan... Zer pasatzen honekin. Baina gogorra inbarko dio, baina haren oso indartsua da, ni konfiantza. Bai. Oso burugorra da, eta... Eta gaina oain oso bikote sano batekin dago, emango diola hor behar duen indarra, behar du... Arene, alde hemendik, honekin ez! Ikarrekin bai, baina Galderrekin ez. Bueno, eta nola bukatu da, kapitulo hau? Zein du Galderrek? Azkena? Azkena, zein du? Playa eman dira. Ikusten duguna da, nola irekitzen kamata. Eta zein du horrekin, Arenekin dago? Arenek ez daki. Bueno, hori ez da iten, olako gauzak ez dira iten, hori ez da iten. Ez da rastorik eren hor hartu zuen dirua. Nuna bexosak. Zein edaka, zen, klaro. Uste genuen igual larra izan zata. Hombre, larra izan ziteken. Baina ez? Larra ez da, zen poltsak hainbeste balin baditu, beste zerbaiteako erabiltza dituzte poltsa horiek. Baina, ezin da izan, kepa. Kepa ikusi deu kamara erosten, ez? Ez, kepa ezin da izan. Segure izan dela? Ez, Jon ez da izan. Jon dala. Jon ez zertako nahi du. Ez, Galder, seguro Galder izan dela. Dirori erabili dula, ez da zertako. Ez que misterio bada. Ezin da dena Galder izan, hombre. Ezin da dena Galder izan. Bueno, hiru atal gelditzen dira bakarrik, Sprint, azkeneko sprinta. Ja, azkeneko aldapa hilo eta gutxi gelditzen da, hori ze pasau? Bueno, gutxi, baina asko. Asko, gauza. Asko gehatzen da oraindik. Oainik ez dakigu, zer gertatuko dan Galder, Arene, Jonekin, gubion artean, konponduko beha? Dirua, Itxaso, Amets, Olatz, Nora, Gorka... Malen eta Lili, dena dago da indika... Menpekotasun horik entzia, dena dago, eta dena oso gutxi gelditzen da. Eta nik uste...
Bai, eta nik uste atal bakoitzak edoz eta intentsoago Eta ipiko bukaera bat, ez dut ez da imaginatzen, osea, benetan ez galdu ez da bat, zen aurten gelditzen dana da, traka, azken traka, eta hona gaina. Osea, ez galdu. Bai. Mi esker, aio.